Egunon, ama, bizikletan ibiltzera goaz Beñat eta biok. Etxera joan, dutxatu, ordubiak aldera joango gara bazkaltzera, ados? Muxu bat. Egunon. Kaixo, txo, ondo egin duzulo? Tira, pixka bat gehiago agian. Kendu makarrak, motel. Ai, ama... Nora joango gara. Zuk esan, zenbat kilometro egin nahi dituzu? Ez dakita. 100. Ontxo, ondo gozaldut etorri zara? Ez pentsa. Kafesnea eta gailetak. Zuk? Ogi integrala, sagarra eta kafea. Nola ez. Sasuntxu jatea garrantzitsua da kirolari ona izateko. Horixe ba. Gorde hau, gero jateko. Eskerrik asko. Tira, 100 kilometro orduan. Oso ondo, Jaizkibelera igoko gara. Primeran. Jarraitu niri. Tira, guazen. Egon? Beñat. Zer? Gurpilak ondo puztu dituzu? Ba, inoski. Ea, utzi begiratzen. Beñat, hau ez dago ondo puztuta. Ba, ondo dago. Ez. Hartu, ondo puztu. Badakizu zer dagoen oso puztuta. Zer? Nire burua, nire anaia oso zorrotza delako. Ba, kontu zibili, zure anaia zorrotzarekin, gurpila zulatuko dizu. Guazen.